Zentzu horretan, larria da Urkullu lehendakariak alfombra gorria jartzea pertsona hoiei, gailur ekonomikora etorriko diren hoiei, baina askoz larriagoa da gure ustez, eta hori da gaur batik bat salatu eta azpimarratu nahi duguna, Urkulluk bere alderdiak, alderdi popularrak eta alderdi sozialistak bezala, lapurren banda horren agindu ekonomikoak hitzez hitz betetzeko prest egotea. Horretan, datza gure ikuspuntutik ere benetako arazoa. Larria izan da gailur ekonomikoan parte hartzea, larriena benetako arazoa da Jaurlaritza izango dela urtean zehar, bai FMI, Eurogrupoak edo OCDE, emandako irizpide ekonomikoak eta agindutako murrizketak aplikatuko eta gauzatuko dituenak gure herrian. Hori da guretzat benetako arazoa. Alderdi hauek miseria banatzen dutenen ondoan lerrokatzea erabaki dutela. Eta gure ikuspuntutik guztiz aurkakoa egin beharko lukete. Ez egiten ari diren bezala bizkarra eman gehiengo sozialari.